hori ez dela erabat eskutatzen, eta horrek izan nahi du beste ontziak ez daudela urruti, Zumaia oso lan txukun egiten ari da, ikusiri urtean zehar non dagoen kokatuta liga beste Orillo eta Pedreñarekiko, Hor dira Orillotarrak, 37 paladatan, 6 segundo orain Pedreñak Orillori. Pedreñak puntetatik kanpo buelta eman dio lehen txandaren egoerari, eta Orillo orain laugarren kaletik pixka bat behera etorri da, sufritzen ari dira. 6 segundo Pedreñak Orillori, 7-8 segundora Zumaia, orain 24 Donostiarrak, Juan Mari Lujanbiok zuzendutako ontzian. Eta hemen dira, bindartsuenak, Kantabriarrak eta Orillotarrak. Hor dago Leia, atzetik beste burruka bat, baina Erne, Zumaiak ez du amore eman nahi, eta hurbil dira Zumaiarrak ere. Ikusi dugu lemazaina Pedreñakoak hori, behatzak altxea eta pizka bat serie etxo bat eskatuz, hau izan daiteke momentuik onena, ikusirik ja ontzi bat ereko diferentzia daukatela Orillorekiko, pentsatu bitaldea berdintxu ibiliko direla, baina serie etxo bat eman, eta baga txiki hauetan hemen diferentzia atera alik eta handiena ziabogara iristeako, Eta katamararen iruditan beti antzematen da, hor kanpokaldean itxasoa nola dagoen, eta antzematen da badela movimentu pixka bat normala denez itxaso zabalean sartuta, jakina. Eta Erne, badoaz maniobra egitera, aurretik Pedreña, Orio jarraia, 9:42 Pedreñakoen denbora. Orillotarrentzat 9:49, Zumaiak 9:52, eta orain etorriko da Donostia. Beraz, 6-7 segundoko tartea izan da Pedreña eta Orioren artean, eta 9 segundora Zumaia. Eta Donostia 28 segundora, 10-11 Donostiarren denbora. Eta maniobra ostean, Pedreñak 6 segundo Oriori, Zumaia 9 segundora. Eta 29ra, orain Donostia arraunlagunak, hoiek dira postuak, bigarren luzearen hasieran, eta hemen duzu berriz ikusita maniobra hori. Aparteko arazori gabe, egin du lehen tokian Pedreñak, eta hemen duzue Oriotarrena, ontzi barruan dugun kamarak emandako ikuspegiarekin. Hemen gero Zumaia, hauek ere txukun. Oso ziaboga polita, Zumaiakoak, normalki hemen estropada bat denez eta oso garrantzitsua talde guztia seguratzea juten dira, eta gero, bandera eusten dioten tubotxo horiek ere, ontzile ikututa kalte egin dezaken, eta horregatik taldeak zertxo bat zabaltxio hartzen dute beste boia plastikoan aldean. Hor ziabogako denborak, baina Pedreña, Erne badoa eta 9 segundora igo da Pedreñakoen abantaila. Pedreñak Oriori 8-9 segundo. 14 Zumaia, 14 Donostia arraunlagunak. Eta hurrengo txandari dagokion kale sosketa ere, une batetik bestera egingo dute. Pedreñak aukera polita dauka, lehenengo kaletikan eta bigarrenetik Zumaia eta arraun zertxo bat atzeago dituenez, horre pixka bat aukera ematen dio, kale aukerak eta horretan bere alde ditu, eta nik uste dute gehien bat hori dela, ziaboga iristeko momentu hori, hor ikusten zure atzekoa oraingo honetan hori 7 segundora, nik uste dute abantaila polita dela, bigarren luzea eta azkeneko barrurakoan beste egoera batean egiteko, eta horre moral handi hartzeko, orain ontzieko arraunlariak ikusiko dute hori erabat atzean, eta horrek indarre ematen du luze honetan, Hemen erabakitzen da ere hori, bagatxo hori hartzeko aukera balin badago, 10 segundo, Pedreñak Oriori, 11 ere bai orain, 15 Zumaia, 38 Donostia. Eta Zumaiaren helburua ematen du dela Oriotarren atzetik hor txoparen paretik eustea,
baina Pedreñak errenta ederra lortu du, 10 segundo. Hauek Morales gainezka datoz, Poparian estropada handiak egin dituzte, denboraldi honetan. Esan daiteke hasieran, San Miguel Ligaren hasieran agian bazirudiela bandera gehiago irabazteko moduko kuadrilla ere bazutela. Hortxe daude, ongi kokatuta, 4 onenetan. Baina hauek arantza hor dute, iaz gertatutakoarekin eta dena ematen ari dira orain. 12 segundo Pedreñak Orillori, 18 Zumaia, 41 Donostia Arraun Laguna. Eta leia ez du hor dago, nik uste dut lau taldeak beren leia hor daukate, aldik eta lanik txukunen egitea, Orillo eta Zumaian artean hor dago, lau 5 segundon aldea bakarra dio Orillo Zumaiari, eta Pedreña berriz bere estropada egiten, igezi eginda, 11-12 segundo hori, eta hori ja diferentzi polita denez, eta estropada 13-14 minutuan sartzea doan honetan, nik uste dute Pedreña neko bideratzen ari dela bere txanda hau, Eta kale sosketa ere emango dizuete bizkor, bigarren txandari begira, lehen kaletik Kabo izango da, bigarrenetik Zarautz, hirugarrenetik Astillero, laugarrenetik Castro. Gerokoak orain, Pedreña buruan da lehen txandan, 11 segundora Orillo, Zumaia 19, orain Orio joan egin zaie Zumaiarrei, 45 Donostia Arraun Lagunak, oso finkatuak orain postuak Baserri. Nik uste baiet, leheno hori aipatze genuen, denborare aurrea doa. 14 minutu eta 40 segundo orain aurrera doa bai. Eta denbora handia da, estropada neko egina dago, eta diferentziak neko nabarmenak eta nik uste dute estropada guzitan garrantzitsu izaten dela aurre hartzea eta ementak gehiago. Ziabogara aurretik sartu eta aurretik ateratzea Pedreñak egin duen bezala, 7 segundon aldearekin neko alde handia da, nonte ez dagoen itsasoa oso zakarra eta olatuak batzuk bestea baino Poparian hobeto hartu, hemen ez dago horrelako diferentziak sortzeko aukerarik eta hori, nik dute Ziaboga bakarra horretatik aurretik hartzeak ematen duen gogoa eta naiz eta hirugarren luzean hasiera izan hori beste estropada normal batean barrurakoan, etxera alderako horretan ibili egiten dira ontziak, animoak hartzen dira, eta nola ez Pedreña bezalako talde batek denboraldian zehar erakutsi